Arratsaldeko 5:27 gaur emango zaio hasiera B-serieko, Masterseko, Ligaxkako laugarren jardunaldiari 3 partida izango dira, txapelketan egon ohi diren moduan, eta gaur Ezkabarten hasiko da, eta hilaren 15ean, Ama Birjin egunez, Meñakan amaituko da. Gogoratuko dugu, sailkapena lehenik eta behin nola dagoen une honetan. Lider dira Dario eta Eskiroz 2 punturekin dira baita ere, baina partida bat gehiago jokatuta Zubizar eta Bikuña eta Agirre Eskuza bikoteak, puntu banarekin Senar Tolosa, Peña Gabirondo eta Salaberria Aranguren, eta punturi gabe oraindik Peio Etxeberria eta Morga Etxebarria. Esan bezala jardunaldia gaur hasiko da Meñakan, eta bertan aldaketa badago, izan ere, Dario Katzo gaitzeko partida jokatu zuen, oso partida ona, benetan serioa, maldan gora jarri zitzaien hasiera, baina bigarren zatian ederki erreakzionatu zuten, baina partida gogorra izan zen, eta ondorioz gaur ez du Ezkabarten egoterik izango, bai ordea Eskirozek, atzo aurkari izan ziren, Dario eta Eskirozek ez zuen irabazterik izan, berak izan zuen lan gehien esango nuke, baina atzo EITB-ko mikrofonoetan argi aipatu zuen gaur Ezkabarten jokatuko zuela, eta bere hitza betez hantxe izango da herritarren aurrean. Peña eta Gabirondo izango dira Murua eta Eskirozen aurka. Murua lan askorekin dabil azken bolada honetan, esango nuke jardunaldi guztietan jokatu dela orain arte. Ordezko moduan, 4 jardunalditatik 4etan aritu da Ander Murua, eta ez da seinale ona inondik inora ere. Hemen Peña eta Gabirondo ikusten ditut favorito, jada goraka egin behar dute, Peñak batez ere hasi beharra dauka desberdintasunak markatzen, lehen mailakoa denaren desberdintasun horiek markatzen, atzean Gabirondo egia da azken bolada honetan apur bat galtzailexeago da bilela, baina indarrandiko pilotaria da, kolpe handia duena, frontisa ongi baliatzen duena, eta aldiz Murua eta Eskirozek, Eskirozek ikusiko du ea atzoko partidatik Eskiroz nola berreskuratu den, Murua ikusten ari gara jokatzeko dagoela, baina zenbait aurrelariren aurka kostako zaio, hor nik uste Peñak leia hori aurrean irabazia daukala, eta atzean Gabirondo bermearekin ibiltzen bada eta ematen badio, Peña eta Gabirondo ikusten ditut favorito. Bihar Zunbilan, partida honen analisia bai egingo dugu, Agirre eta Eskuza, Senar eta Gaskueren aurka, Gaskue Xabi Tolosaren ordez izango da, aurrekoan aipatzea ahaztu zitzaidan, baina berriz ere eskumuturrean austura du anoetarrak, eta ondorioz ez du bihar Zunbilan egoterik izango, hemendik animo handienak Xabi Tolosari inolako zalantzari gabe aurreko batean, edo alako lesio batetik itzuli berria zen, eta orain berriz ere erori da, eta ea azkar sendatzen den. Hemen Agirre eta Eskuza ikusten ditut favorito, Arkaitz Eskuza ikusten da, batetik ze pilotaria den gaur egun ere, eta bestetik atzo ze partida egin zuen, batez ere bigarren zatian, ez? Lehen zatian ikeragarri kosta zitzaion, baina bigarren zatian asko jokatu zuen, eta horrela Agirrerek ere nik uste laguntza iona duela alde horretatik, eta horregatik Agirre eta Eskuza ikusten ditut favorito. Atzean ikusiko duea Gaskuek tarteka bizkarra erakusteko aukera duen, ez dago momentu gozoan Andoni Gaskue ere, Beñat Senar hortxe aurrekoan ere Xabi Tolosa goiz lesionatu zen, eta hauek ere puntuak batu beharra dauzkate, baina esan bezala Agirre eta Eskuza favorito. Eta hilaren 15ean datorren ostiralean Meñakan izango dira Etxeberria, Morga Etxebarria, Zubizarreta eta Bikuñaren aurka. Hemen Zubizarreta eta Bikuña ikusten ditut favorito, jada Peio Etxeberria eta Morga Etxebarria bikotea amilduta ikusten dut erabat, naiz eta Peio aurrekoan saiatu zen nola ala sartu eta apur bat iraultzai edo jokoa iraultzen, baina ez zuen lortu. Bikuña oso momentu gozoan dago, da aurrekoan Eskuzaren aurka galdu zuela, baina orokorrean oso momentu honean dago, iraitz bera ere, eta zer gertatzen den partida honetan, baina irudipena ematen dit
Zubizarreta eta Bikuña irtengo direla favorito. Hauxe beraz, esan beharrekoa, ea zer gertatzen den, gaurtik datorren ostiralera bitartean.